Bueno, txapelketa honetan dauden bikoteak, usuriko bikoteak dira denak, 8 jokalari gaude eta 4 bikote osatzen ditugu, eta txapelketa izatea denon kontra. Badago beste talde bat Errenterin berria dana, baina oraindik ez dute parte hartzen, ze aurten hasi dira eta oraindik goizetxo txapelketan parte hartzeko. Zure kasuan parte hartzaileetako bat izango zara, prestaketa aldetik nola prestatzen zarete? Asten behin entrenatzen jutea, zubieta eta 2 orduko entrenamentu edo astu. Laguntzen aldetik, pixkanaka hasi dira laguntza gehiago eskaintzen, errazasun gehiago ematen? Pixkanaka aigia sozio lortzen. Erraza alda pelota manejatzea? 8 artekoa. Baina ere beharko da, ez? Bai, pixkat. Hemen inguruan bakarretakoa zuzaitugu, zergatik, bestak ez dira animatzen edo? Batzuk lanean jutea lago eta ezin duelako eta denak ze batzu gauzkere, motibo batzu eta ezin duelako horariokin kointziditu. Eta lehenengo aldia duzue horrelako txapelketa bat antolatzen duzuena? Ez, hau ja 3. Gipuzkoako txapelketa da. Eta urtetik urtera pixka bat hasi dira animatzen edo? Bai, pixkana hasieran hasi ginean 4 jokalari zeuden, gure taldean ja 8 eta Errenterin beste 4 jokalari egin da, ja pixkana gehiago. Eta guk animatu nahi dugu, jendia gurpila aurkin da ona, edo amputazio badakana, edo diskapazitate fisiko edozein dela, parte hartzea, o bai zubietan usurbilen, edo bai Errenterin, edo ikusiko litzake, beste talde bat sortzeko ze aukera hango litzaken. Zuekin kontaktuan jartzeko zer egin behar dute? Gipuzkoako kirolego egituko federazioa deitu, neba lima dute, bestela usuriko pelota elkartea ditu eta bideratuko zitzaien nerea genako telefonoa. Eta zue finala nola ikusten duzu garepena agertu edo? Asko borrokatu behar, irabazteko. Zerri gota behar, ez? Bai.